euskararen aurkako oldarraldia handitu da. Gure hizkuntzarekin kontrako epaiak asko dira. Erasoen aurrean manifestazioa gure desadostasuna adierazteko. Euskarak gure babesa behar du. Ezin digute hizkuntza lapurtu. Manifestaldia egingo dugu. Ezin dugu oldarraldirik onartu. Hizkuntza eskubide soziala baita. Guztiona dela aitortu behar da. Euskarak bizia ematen digu. Euskarak beti ondoan izango baitu. Azaroaren lauan, arratsaldeko bostetan, Bilboko euskaldunatik abiatuko gara. Bilbora goaz! Euskararekin bat, euskaraz bat!